Tolosa kale biziak egitasmoan esaten genuen nola garrantzi ematen genion kalearen aldarrikapenari, hau da, kalea herritartu nahi genuen, herritarrak kalean egotea bultzatu eta egitasmo desberdin artean kalearen aldarrikapen hori egin, ez? Hau da, ikusten genuen herria Tolosar izaera hori indartzeko gogoz geundela eta horretarako jendea kalean topatu behar dula eta kalearen aldarrikapen hori egin behar genula, aurren hiria da, ez? Aurren hiria, Francesco Tonucci italiar pedagogoak daukan ideia batetik sortzen dan lanketa bat da, hau 80. hamarkadan Italian hasten da jorratzen eta gerora zabaltzen hasten da. Guk Tolosara dakarkigu ona eta gure asmoa izango litzake egitasmo honen bidez aurren begietatik herria ikustea. Hau da, 8-12 urteko aurren arte umeek, aurrek, nola ikusten duten herria, non jolasten duten, beraiekin hausnartzea, beraientzako zer dan Tolosa, zer dan Tolosar izatea. Beste gazteria, partaidetza, kale zitzaileak, eragile asko daude Tolosar peto-petoa ditugunak, baliabide asko daude herria mailan eta neska mutilen aurren ahotsa entzuterakoan zeresan handia daukatelako ibaiek esan du bezala. Kidetzarako toki apartakoa, kalea berreskuratu egin behar dugu jolasteko, harremanak sustatzeko, biharko herritarrak izango direnez sustraitu egin behar dute kalean harremanak eta beraien arteko erlazioak bertan kalean egin behar direlako eta apartako lekua daukagu antzemateko ze gabeziak ditugun guaindikan Tolosako herrian, hirian. Horren ikuspegitik urtea, ikasturtea da nagusitu egiten dana beraien buruan eta modu horretan nahi deu irailetik aurrea proiektua abian ipini. Beraien hitza hartu nahi deu modu ludikoan, orduan hemen ondoan daukagun tailerrean egingo dituzte ikarpenak, marrazken bidez, historia kontatuz, azken finen galdera nagusiak izango dira Tolosa gaur egun beraien ikuspegitik dituzten aspektu positiboak eta negatiboak, aldekoak, itzalak, argiak, eta guzti horiek marrazken bidez, historioen bidez islatu egingo dute eta guri lana emango digute. Ze azken finen, beraien ekarpen guztiak maleta honetan sartuko dugu eta maleta honetatik aterako zaizkigu guri egin beharrak eta etxeko lanak irailari begira. Eta zeregin guzti hori azkenean gelituko zaigu ondoan daukadan grafiti edo tabloi honetan islatuta marrazki erabiliko baiteu gure zereginak islatzeko. Azken finen eratu nahi duguna da aurren kontseilu bat. 30-40 lagunek osatutakoa eta bertan gonbidatuta izango dira neska mutilak ikastetxe guztietatik. Ez du esan nahi bakarrik ikastetxe mundua edo esparrua landuko dugunik, baita ere izi denborarako, kirol eremutakoak, musika eremukok deituak izango dira.